Kaixo, gaur ikusten duzuen bezala orkideei buruz hitz egingo dizuet. Orkideak nahiko lore bereziak dira, argitasun asko behar duten landareak dira, beraz leku ilun batean ez ditugu inoiz jarriko. Beraiek landare epifitoak dira, horrek esan nahi du beste landare batzuen gainean hazten direla, bai? Hego Ameriketan eta zuhaitzei pegatuta hazten dira. Lurretan eduki beharrean, sustrato berezi bat edukitzen dute, hemen duguna bezalakoa, pinu azalarekin eta egiten dena. Sustratori gehien bat izaten da landariari eusteko. Sustrato normaletan sartuko baginu, ezetasun gehiegi pilatuko luketelako. Zaintza aldetik, argitasunaz aparte, behar dutena da ura asko ez edukitzea. Uretan putzututa edukitzen baditugu, landareak ito egiten dira. Beraz, modurik egokina izango litzateke, 15 egunean behin, landarea uretan sartu, ordu pare bat utzi, eta hortik hartzen duen ura pixkat eskurritzen utzi, eta listo, bere lekura eraman. Ur gehiegi botako bagenu, gertatu daitekena da loreak erortzen hastea. Jakiteko gutxi gorabehera baita zenbat ur behar duen edo, ura botatzean sustraiak, bistan egoten diren sustrai hauek, berdetu egiten dira. Berriro ureztatzeko ordua iristen denerako, gris puntu bat hartzen hasi behar dute. Beti berde bat ditugu, ur gehitxo edukiko dutenaren seinale izango da. Landare hauek jarri alditugu hemen ikusten dugun bezala mazeta normaletan, baina egokina izango litzateke transparenteak izatea. Sustraietatik argia hartzen dutelako, fotosintesi egiten dute, eta beraz zenbatetan mazeta transparenteagoa, hobeto egongo da landare. Leku oso gustoko batean baldin badago, lasai asko eduki aldugu hemen bezalako mazeta batean. Mazeta transparenteak izan daitezke hauek bezalakoak, pentsatu modu askotakoa dauzkagula, borobilak, marrazkitxo batzuekin, laukiak, edo plastikozkoak ere baditu. Orkideak kolore desberdinetako loreak izaten dituzte, eta ikusten duzuen bezala forma ere desberdinetakoak ere izaten dira. Lore asko duen landarea izanik, ondo ongarriztatzea oso garrantzitsua da. Modu desberdinetan egin dezakegu. Ditugu makiltxo formakoak, urarekin hasten diren ongarri horietakoak, espezialak orkideantzako, edo baita dugu spray foliarra ere bai. Hori bakoitzaren gustuen araberakoa izaten da, baina esan dizuetan bezala oso importantea ongarrizteketa on bat egitea. Beraz, badakizue orkidea polit bat eduki nahi badugu, leku argitsu bat bilatu, ureztaketa zaindu eta ondo ongarriztatu. Eta dudari gelditu bazaizue, gure webgunean eta YouTubeen aholku desberdina ditugu nahi duzuenean begiratu ahal izateko.